Egun guztioi, prez balima gaude, asingo gara. bueno, e, gaur e, e, elkarrekin martxan jarriko dugun proiektu bat aurkaztara gatoz, udalak eta foraldun foru dekipuzkoako foraldun eta hemen daukagu behasengo alkatea, aitor aldasoro. soro. Ta bion artean, e, zuen ganatu nahi dugu herrila bizeneko proiektua, herrila behasain. Eta e, azkenean izango litzateke e, pasadan ekainean aurkezte nuen konziliazio planaren garapen bat, eh, proiektu zehatz bat, beha sainan martxan jarriko duguna, eta gero gainera gipuzkoa osora edatzeko ba, asmoa duena. E, nik sarrera nagusi bat egingo nuke, e, ikuspegi horrokorretik eta gero, aitorek beak prozesua nundi nora joango dan, da, da beha sainan nola aplikatuko da, ba, saiatu, saiatuko da zaltzen. Nik e, ikuspegi horrokorretik aipatuko nuke, lehenik eta behin, ba, e, pasadan e, martxoaren zortziko mobilizazio izugarri horren testinguruan kokatzen dugu lagorkoa. E, danak izan e, ginen jabe oso berezi izan zela mobilizazio gura, eta berrintasunaren agenda ba, lehen mailan jarri zuela. Lehen ahotik ere ba, agenda hori lehen mailan balema zegoen honek izugarrizko bultzara eman zion horri. Eta zorionez esan beharra gaukagu Gipuzkoan agenda hori lantzen ari ginela lehen agotik, eta horregatik indar bereziz eta indar berriz heltzen diogula ikusirik kalean zein izan zen bat emakumeen ba, eskaera eta, eta nagusia. Orduan, e, guk e, ze e, enfoke ematen diogu arlo horri, berdintasunaren ikuspegi horri behasainan beasa, e, eta oroar gipuzkoan ekimen honen ikuspegitik, guk nahi ditugu sortu transformazio egiturazkoak. Alegia, guk ez dugu azaletik nahi, guk uste dugu berdintasun arlo horrek, konziliazio e, kontu horrek, erantzukietasunaren arlo horrek, ba, behar duela gizarte osoa eraldatu. E, hori ez dala e, kintza puntualekin bakarrik konpontzen, baizik, transformazio osoa behar dela gizartean. Eta horregatik, dauka zentzua ekimen bat egitea ekosistema berezi batean, e, nun eta herrik jakin batean, eragile guztien eskutik. Ez bakarrik baten, e, administrazio baten edo enpresa jakin baten eskutik, baizik, herri oso baten ikuspegitik. Eta gukustu dugu horregatik, oso interesgarria dela enfokea eta esperantzia handia dauzkagu proiektu honetan. Guke eh, azkenean esperientzia berritzaile martxan jartzen dugu, esperimentazio aktiboa eh, uste dugulako dela enfoke importanteetako bat, eta eh, diodadan bezala behasainen sortzen ditugun ikasgaiak, aurrora aurora pausoak, datuak eta esperientzia onak, eh, lurralde osora edatzeko eh, asmoa ukagu behasain izango lezateke pixka bat, ba, punta, ez, edo entzindari e, izango lezateke herria, baina hortik aurrera gu nahi genuke hor ikasitakoa lurralde osoa eratzea. E, zergatik hautatu dugu behasain, bi arzoi nagusien gatik. Alde batetik, e, miren legarrezta zuzendaria herri zerri ibili da, herriekin e, harremanetan eta ikusi du ba, proaktibidade berezi da behasain den, ez hor bazegoen, gauza gehitzeko eta gauza gaurra ateratzeko alkatearen da bere jendearen ikuspegitik e, ba, zen bat eta, eta arranke bat, eta gero baita ere herri bezala, e, uste dugu e, gipuzkoaren prototipo bat izan daitekela, ez herri industrial bat, enpresa traktoreak, enpresa importantea dituen herri bada, eta aldortate bintzat ikuste dugu e, ikuspegi sozioekonomikoa arloan, ba, mm, pixka bat, e, Be, e, be izan litzekela, gipuzkoan ikuspegitik herri esanguratsu bat. Eta horretik bi elementu horiek jarri dute martxan eta eman diote oinarria esperientzia honi. Gu nahi duguna da, herri laben bitartez, behasainen, ez bakarrik administrazio publikoa, ez bakarrik herria, e, udala barkatu, baizik gu nahi dugu herri osoa implikatzea, herritar guztiak implikatzea. Eta baita ere, enpresa, eta e, esan dezakogu talde antolatu, hor elkarte eta e, gizarte e, antolatu guztia inplikatzea e, ekimen honetan. Eta horregatik, ba, zehaztuko dira ekimen batzuk, eh, konkretuak izango direnak, gizonezkoen eh, eta emakumen arteko oreka hori berreskuratzeko edo indartzeko oreka hori. Eh? Ez dugu aztu behar, gure ekimen eh, hau eh, kokatzen dugula desberdintasun kontestu batean, gu oso jabe gara E, Gipuzkoan Euskal Herrian osoa e, oro har oraindik ere gizon eta emakumeen arteko berdintasun horrek daukala izugarrezko rekordidua asko dagola egiteko eta hori bultzatu nahi dugu ekimen zehatzen bidez esperientzia zehatzen bidez. E, zeintzu diratatuak e, bueno, e, guk e, gaurkoan ja agertzen dugu publikoki sinatuko dugula hitzarmen bat bi erakunden artean erakunde bakoitzak e, kantitate ekonomiko jarriko du, besengo udalak 30.000 euro eta foru aldundiak 20.000. Hoiak e, hoiak dira, e, datuak, e, miren ezote alderantz izango dela, vale, ba, ordan aldatuko dut. E, foru aldundiak 30.000 euro jarriko ditu eta e, foru e, foro, eta de, e, udalak 20.000 e, eta itorrek egin jarri nahi balima ditu, ba, gu prest, jasotzeko. Nola nahi ere, E, bueno, guk e, honen ibilbidean nahi genuke garatu proiektua, legaldi amaiera arte, eta biztan da e, nahi dugula apustu hori egin arrakastuatxoa izateko. Eta beraz denbora guretzako ba ez, da, ez da problema eta ez da arazo. E, gauzak ondo dihoazten neurrian apustu horrekin jarraitzuko dugu, biztan da guk e, muga legialdi jartzen dugu, baina ikusuko dugu nuke hemendik aurrera jarraitzeko aukera e, balima dago, baina nola nahi ere guretzako garrantzitsuena da arrakasta ekimenak. Eta egingo da baita ere propio e, aurreke, aurre, aurkezpen publiko bat behasainan bertan ekimenarena, hemendik aurrera. E, <coughs> zer gehiago, nioan bezala niretzako e, esfortzua ez da eragile jakin batena, esfortzua kolektiboa da, eta e, gero baita ere esperimentazio aktiboa da enfoke nagusia, eta hor, bat egiten du herrila proiektuak eta konziliazio planak berak etorkizuna ikiz enfokearekin. Eta kizuen bezala, etorkizuna beste aldetik, ari da garatzen legaldi honetan, hogeita mar esperientzi piloto, hogeita mar enpesetan, konziliazio arlo hori jorratzeko eta erantzukit eta jorratzeko, beraz, bi enfoke horiek bat egite dute konziliazio planak eta etorkizun eraikizek. Eta esperimentazioa, aktibo horretan egiten dute bat. Gu uste dugu, gauzak egitea importantea dela, baina nola egiten diren oso importantea dela, eta beraz, e erritarrekin, enpresekin, gizarte eragileekin, elkarlanean garatuko ditugu, asira asirati proiektu guzti horiek. Beraz, gauzak egiteko modua ere aldatu egiten dugu, eta gure hori funtsezkoa da. Bien, e, amodo de resumen, Para mí es, es importante eh, contextualizar la iniciativa de RILAB-BEASAIN eh, en el entorno y en, el, digamos, en, en la referencia fundamental que fue la movilización gigantesca que se, que se, produzco, que se produjo el, el 8 de, de marzo. Eh, esa movilización activa la agenda de la eh, igualdad eh, y también de la conciliación de la corresponsabilidad en el territorio de Guipúzcoa y pensamos que eh, a la Diputación Foral de Guipúzcoa esa movilización le pilla trabajando ya, eh, le pilla con un trabajo realizado, eh, porque eh, en su momento, el mes de junio pasado ya presentamos el plan de conciliación, que establece una serie de medidas y una de las más importantes es esta que vamos a presentar el día de hoy, que es RELAP-BASAIN. La iniciativa lo que busca es activar toda una comunidad, en este caso todo un municipio, el ámbito público, institucional y también el ámbito privado y eh, asociativo de, eh, de Beasain, del conjunto de la ciudadanía, para que entre todos se produzca eh, una activación y una transformación efectiva de la desigualdad, del contexto de desigualdad eh, que en este momento eh, se produce en Beasain, en Guipúzcoa y en el conjunto del país. Es decir, nosotros <coughs> lo que pensamos es que se tiene que producir un esfuerzo colectivo de todos los agentes económicos, sociales, institucionales de Guipúzcoa, en este caso de Bessin, para que se produzcan transformaciones reales efectivas en el ámbito de la eh, igualdad y en el ámbito también de la conciliación y de la corresponsabilidad. Ese es el objetivo de, de RILAP e. y Aitor, el alcalde de Bessin, luego nos explic explicará cómo va, se va a desarrollar el proceso en el, en, en el municipio. Lo que nosotros pensamos es que... EriLab eh, sintoniza y conecta con la iniciativa de x que como sabéis pretende afrontar los retos y la agenda futura del territorio mediante la experimentación activa y mediante la colaboración, la cooperación entre la administración pública y eh, la sociedad en su conjunto. Eh, y evidentemente EriLab eh, conecta con el x y alimenta a x En principio, Torquizaunareix ya, ya desarrolla eh, de por sí una experimentación activa en 30 empresas diferentes con 30 proyectos de conciliación y RILAP conecta con esa visión de experimentación activa transformadora. Nosotros pensamos que eh, esta cuestión, la agenda de la igualdad entre hombres y mujeres en el territorio de Guipúzcoa, eh, es fundamental para que Guipúzcoa en el futuro sea uno de los territorios con menos desigualdad social de Europa. El objetivo que nos hemos marcado es muy ambicioso, pero... las desigualdades sociales eh, no se pueden afrontar sin una agenda eh, de igualdad eh, entre hombres y mujeres, eh, una agenda de conciliación y de corresponsabilidad. No vamos a poder hacerlo sin la implicación de toda la sociedad, evidentemente también de todos los hombres. Esteri Gabeba, Aitorri Matetitza. Bueno, mi esker, egunon, eh, mi esker eh, le mizi aldundiari, eh, behasenekin kontatzekatik, eh, horrelako horrelako proiektu ambizioso baten goratzen e, igartza azaltzen da guretzat ondarea da Gipuzko-Arrontzatere e, ondarea da nik nikusten dut ondareari begira emakumearekiko edo badugula e, zor bat ere badugula e, merezi duen tokian jartzeko ez da eta bueno e, markelek e, aipatu ditu hainbat gauza e, nikusten dut berdintasun ikuspegitik e, ohituta gaudela edo ohitzen hasia gaudela azaleratzea e, gertatzen dana, sensibilizazio kanpainak e, egunerokoan txertatzea, udaletatik behintzet e, egunerokoa dugu kasik, baina bueno, e, hor falta bat bada, eta hori da eraginkortasuna nola bilatu gure politiketan. Eta proiektu hau nik e, bueno, bere biziko garrantzia du guretzat, behar bada e, orain arte jorratzeko kapazidaderik izan ez dugun horretan begiak jartzen dituelako. Hau da, e, buruan ditugunak ekintzetara eraman. Eta e, eraginkortasuna e, bilatu nahi baldin bada egunerokora eramatea besterik ez da. Eta bueno, ba, e, abian jarriko den e, proiektuak, nik e, iruditzen zait gutxineko adala e, aldundiak ogeita mar jarri edo e, udalako gehi, edo alderantziz dan abia puntua da. Abia puntua da eta denborak esango digu guk gure konpromesoa e, lege e, bukatuko da gutxienez. Eta bueno, ba, lege bukatu arte behar baldin badu, ba, ala izango da, zeolako proiektu bat ez dut uste e, errexadanik aurrera eramatea, eta e diren ekintza hoiek eh, enpresatara enpresatara eramatea eta beraien egunerokoan sartzea eh, edo elkarteetara eraman eta beraien egunerokoan sartzea ez da eh, egun batetik bestera eh, lortuko dan zerbait beraz nik pentsatzen dut gutxienez eh, ba eragile publikoak eh, gehnean egotea edo gehneen egoteko konpromisoa eskatzen dugula eskatzen digula eta bueno eta hor eh, hor eh, egon nahiendu ke bueno, industria noikoa da, ez da, ba, zerbait aurrera eraman nahi baldin badezu, eraginkorra e, egin nahi baldin badezu, ba, prototipoak sortzea, eta hemen e, egin nahi e, hori da, prototipoa sortu. Horretarako, ba, bueno, ba, behasain egoki, egoki joda, ni behasain balkate bezala zesango izuz, ba, ba, noski, guretzat e, gune egokia da, gune egokia da, bere egoera sozioekonomikoa, egonkorra duelako e, ba, behasain eta inguruko e, sare industriala ba, e, indartsua da eta egonkorra da. Eta eguneroko gure bizitzatan beste e, aldarri garrantzitsue, garrantzitsuenetako bat, ba, bueno, bertan da hon ekintzailetasun guztia elkarteen elkarten eskutik, ba, bai kulturre elkartek, ongizate elkartek, ze esanik ez, e, kirol elkartek, ba, duten isla da herritarren gan, ba, oso oso garrantzitsu da. Beraz, bueno, ba, prototipo hornek e, guztioiek jarri nahi, nahi zan Eta edozein prototipotan pasatzen dan bezala, lehen, bizi jakin behar dezun Eta horretarako e, diagnosi bat e, egingo da. Hortik abituta, ekintza plana, ekintza plan bat e, bueno, marraztuko da. Eta gero hori gizarteratu egin beharko da. Guzti hori landu beharko da bai. E, e, bueno, arlo sozioekonomiko horretan aukeratzen diren eragile, eragile ezberdinekin. Beraz, eh, diagnostiko bat egongo da, diagnostiko hori partekatuko da, eragile ezberdinekin, publiko egingo dugu, ekintza plan bat jarriko da martxan, eta gero, bueno, ekintza plan hori hori izango da, ba, gure eguneroko horretan eh, aldaketak, ezarri arazi beharko lizkigugenak, eta ba, nahi danparekidetasun hori eh, lortu arazi beharko lukena. Eh, hor gero bueno, ba, ikusi beharko da, ekintzak martxan jartzen direnean, jarraipen egin beharko da, eta berriro atzea bulta. Eh? Zer egin da gaizki eta zerri, zerri heldu beharko zaio. Beraz, bueno, e, e, abia puntua besterik ez da, e, gure ustez, e, bueno, bintzen markoa e, txukuna jarri zaio, eta, bueno, eta gogo faltarik ez da, horrelako... Horrelako ekimen bati heldu eta eta bueno, eh esan detena eraginkortasunen eretzat e, e, garrantzitsu da horrelako politiketan sinesgarritasuna e, nahi baldin bada. Honek mm. eragile bai publikoak eta noski e, pribatuak ere e, mugitu arazi behar lituzke. Eta bueno, eino hortan helduko diogu proiektu honi ba, ilusioz e, pozarren. Bueno, erderaz e, laur pentsiki bat egingo dut, dezia que, bueno, que, bueno, e, Cuando se, habla de, cuando se habla de igualdad, eh, estamos bueno, Estamos acostumbrados, iba a decir, a, a, bueno, a, que, a que se socialice eh, las diferencias que puede haber en diferentes ámbitos, en diferentes ámbitos de, de nuestro día a día. Eh, también estamos acostumbrados, por lo menos desde, eh, desde el ámbito público cercano, digamos, eh, desde los ayuntamientos, a, a crear, eh, más que plataformas, pues, eh, situaciones donde la sensibilización eh, es, es lo prioritario. Pero bueno, eh, lo que probablemente nos falta en políticas de este tipo, en, en políticas transversales, es eh, diagnosticar eh, acciones que lleven, el, que, que lleven eh, a cambiar eh, bueno, pues los distintos agentes, eh, tanto privados como públicos, que, que interfieren en nuestro día a día. Creemos que que el acertar eh, en estas en estas acciones será lo que lo que bueno lo que nos dé a nosotros credibilidad porque será eh, los cambios que implementemos en el día a día lo que, lo que hará que consigamos eh, nuestros objetivos de, de igualdad y de, y de conciliación entonces bueno eh, en la industria es, eh, es sabido que, que cualquier producto que pretende sacar eh, adelante al mercado eh, bueno, necesita de un prototipo hay que hay que diseñar bien el prototipo para que luego eh, afinando sea válido eh, para, para el día a día. Y bueno, aquí lo que se pretende en, en cierta medida es eso, ¿no? eh, Bueno, coger un municipio que sea prototipo. Y en ese sentido, bueno, pues damos las gracias a, a la Diputación eh, Foral de Ipuzcoa por, por, por tener en cuenta la, la situación de, de Beasain, o bueno, o lo, las, las características que tiene Beasain eh, para, para poder llevar a... A cabo un proyecto, un proyecto de este tipo. Que, bueno, que lo primero que tendremos que hacer en el proyecto será eh, saber dónde estamos, hacer un diagnóstico de cómo está tanto el sector privado como el público, eh, cómo, están, eh, ese, cómo está ese tejido asociativo que nos da vida día a día, que nosotros, eh, bueno, siendo alcalde de gassin, que voy a decir no, pero eh, para nosotros es, es, es nuestro soporte diario eh, en el ocio. Eh, en las diferentes necesidades, eh, en las asociaciones que tenemos, tanto culturales, deportivas como, eh, como sociales, eh, bueno, eh, son, son potentes en el día a día eh, son los que nos llenan, eh, nos, llenan eh, nos llenan el día eh, bueno, y, y el, otro, el otro lado de bueno de, de la importancia que puede tener el, el sector privado o, bueno, o nuestros lugares de trabajo para, para cualquier política de conciliación, creemos que bueno, que es imprescindible que se trabajen en esos dos ámbitos para bueno, para llevar eh, en el día a día los cambios que creemos que son necesarios, tanto en la empresa privada como en ese diferente eh, tejido asociativo, para que bueno, para que seamos eficaces en, en las políticas que queremos implantar. Entonces, bueno, eh, nosotros co cogemos con ilusión, cogemos con ilusión, pues por lo que decía, ¿no? Porque, porque la eficacia eh, y el llevar a acciones concretas eh, aquello que normalmente tienes en mente, bueno, pues sí te genera un poco eh, desde los ayuntamientos, por lo menos desde esa cercanía, pues para nosotros es importante. Es importante porque eh, somos conscientes que eh, muchas empresas y muchas asociaciones eh, trabajamos o el día a día lo, vivi lo vivimos en una inercia que creemos que si no se cambia esa inercia eh, no vamos a pasar de, de socializar una eh, bueno pues una falta de, de igualdad eh, en la sociedad entonces bueno eh, yo creo que Torquizuna era quizás es, eh, es un buen espejo donde mirarnos y bueno a ver si a ver si da los frutos que, que creemos que, eh, que, que va a dar ¿Esan, David? Sí. O, piskat, zose, o, krepoa, Ez lehen bizit, diagnostikotik hasiko geha. Hori, dana galdetzen digute, gertatzen da, bueno, proiektu bat hori da, baldi baldin badakizu proiektua zer dan, e, ikusi beharko deu, en, e, enpresa ezberdinak ditugu, berrun da marren presatik gora ditugu goierrin, e, bueno, behasainen bertan, kaf, bueno, ba, ia mila langile edun e, enpresa da, baina enpresa txikiz jositako e, lurraldea da gurea, E, goierri ere bai eta bueno, eta behasain ere behasain ere bai noski. Orduan diagnostiko horrek e, azaldu beharko du ze enpresa edo ze perfiletan dan eraginkorrena e, lan lanaina izateko, bai? E, bueno, nik uste horrek dut horrekatik ere pentsatzen dut aukeratu izan dela behasain. Ba, bueno, ba, bere mapan ba enpresa pribatuak gointzet e, ba, esparru guztitakoak dituelako, ez da? Eta eta tamaina ezberdinetako e, enpresak direlako. Orduan, bueno, diagnostiko horrek esango digu, eh, ze, eh, ez bakarrik ze presatan baizik eta ze, ze elkarte izango lirateken eh, egokienak, hori eh, konziliazio horretan aurrera pausoak eman alizateko, e, eh, ze elkarte diren, bueno, edade aldetik, genero ikuspegitik, eh, zein diran, e, eh, obeta egokituko liratekenak, Gero, e, eh, ez dezagunaztu hori importantea da, ez da hemen hasita hemen bukatuko dana, eh, importantea dana da eozin prototipotan E, gero beste e, lurraldeko beste toki batzutan ere esperientzia honek balio izat, balio alizatea. Hmm? Orduan, bueno, lanean hasi behar dugu. Ez da ez da oraindik. Hor pausorik eman. Ez da galdera <hazurra> da <hazurra> zuen. Eh, hablaban de, de hacer primero un diagnóstico eh, y después existen ya el pensamiento de alguna acción concreta para llevar a cabo este o primero se deberá hacer ese diagnóstico claro, sí, primero se tendrá que, que hacer el diagnóstico yo creo que la variedad de empresas y de, y de asociaciones que tenemos hace que bueno que el número de acciones podemos tener en mente qué es lo que podría ser pero bueno yo creo que el proyecto es lo que debe de marcar la prioridad de o sea, mal haríamos si empezáramos con las acciones antes de hacer un diagnóstico y de, y de contar con los diferentes agentes que son los que yo creo que al final van a dar vida a este proyecto. ¿Mm? ¿Tienen la esperanza de que la, los agentes privados, porque entiendo que los agentes privados también pueden negarse o rechazar este tipo de proyectos, ¿no? ¿Tienen la esperanza de que se sumen a ello? Sí, claro, es, es indudable. Eh, yo no tengo ninguna duda que una buena conciliación también, eh, eh, también incidirá en lo que a una empresa más le importa, que es la productividad. Entonces, bueno, creemos que otra de las palabras claves es atraer en, en cualquier política eh, transversal. Entonces, bueno, eh, yo no tengo ninguna duda que conseguiremos que, eh, que a este proyecto se sumen empresas, eh, diferentes empresas dispuestas a, por lo menos, eh, dejarse ver en qué, en qué pueden cambiar para dar pasos hacia, hacia, una, hacia una conciliación. Hay una cuestión que a mí me gustaría destacar y es el hecho de que eh, estamos hablando de, de eh, a mí lo que me, sobre todo me interesa de, de relap en eh, es el enfoque integral. Es decir, muchas veces hablamos de que eh, ya quisiéramos nosotros eh, establecer políticas de conciliación más ambiciosas y más transformadas, pero bueno, eh, al final eh, el contexto general, eh, las dificultades estructurales son las que nos impiden desarrollar esas, esas políticas de conciliación. ¿no? Hablamos de horarios, hablamos de, de, bueno, pues de por ejemplo, de, de, de las posibilidades eh, de espacios profesionalizados de cuidado de los niños, eh, cuestiones que han salido eh, en el debate público hace relativamente poco tiempo. Es decir, eh, que eh, existe por parte del conjunto de la ciudadanía eh, la clara necesidad de que se profundice en las políticas de igualdad y de conciliación, pero. Existen también dificultades estructurales. A mí me parece que eh, el hecho de que podamos actuar en todo un ecosistema que es un municipio en su integridad, en todos los agentes, hablamos de agentes privados, de agentes públicos, de agentes educativos, eh, el ámbito de las políticas sociales, el ámbito de, del ocio, como decía el propio alcalde, el ámbito de la economía, al final es eh, una actuación integral en el conjunto de un municipio, con todos los agentes implicados. Y yo estoy convencido de que todos los agentes implicados quieren participar. Y para mí lo importante es que tengamos una hoja de ruta para esa actuación y que tengamos medidas concretas y que incidamos en aquellas cuestiones que el diagnóstico nos diga que son eh, eh, ámbitos de transformación estructural, que son eh, que vamos a, a conseguir palancas en el municipio para eh, que se produzcan transformaciones estructurales. Eso es lo que nos, nos preocupa y lo que nos obsesiona. Y el hecho de que ese prototipo, como decía el alcalde, se pueda extender al conjunto de los municipios del, del territorio. Eh, yo creo que eh, esto eh, es un experimento, ese experimento es innovador, todavía no somos capaces de cuál va a ser su, des, su desarrollo eh, integral, pero sí sabemos que eh, contamos con la voluntad de la gente y de las asociaciones y de las empresas. Un ejemplo. Hace relativamente poco tiempo, una empresa importante de, del Goyerri me decía que otra empresa eh, había fichado a, un, a una persona clave de su organización porque esa persona había acabado de tener un, un hijo y eh, consideraba que la otra empresa tenía unas políticas de conciliación más adecuadas. Eso no me lo estoy inventando, eso lo escuché yo de uno de los principales gestores de, de una empresa de, del Goyerri. Es, está pasando en este momento. Y yo creo que el hecho de que desarrollemos una visión integral en el municipio nos va a llevar a que todas las asociaciones, las empresas, tengan un cauce para desarrollar políticas de, de conciliación. Pero, eh, hablaban de que se pondrá en marcha en una primera fase de diagnóstico que asentará las bases de este proceso. Entiendo que el convenio se firma ya uh -huh. y se comienza este, este diagnóstico de forma inmediata. Sí, claro. Uh -huh se producirá también una presentación pública antes, ¿eh? después de que la semana que viene en el pleno, ¿no? O... Sí, aprobaremos el pleno en, en pleno eh, el el convenio. Ya, bueno, ya tiene el, el ok del de los diferentes eh, partidos políticos ¿eh? de la de la mesa de portavoces. Entonces, bueno, ahí, ahí creemos que, que sumaremos todos. Bai, noski. Bai. Bai. Bai, baina bueno, nik uste dut ezin bestekoa beharrezko beharrezkoa dela e, lurreratzea. Hmm? Lehen esan deten bezala ez azaleratu bakarrik, ez sensibilizatu bakarrik, ze ezin die. Baino tirein behar dugu. E, Marke ardatzori e, ezarri beharra daukeu nik uste dut eragile publiko gean egin tokatzen zaigula hori. diagnóstico todavía no está hecho, pero entiendo que como alcalde conocerá perfectamente su, su municipio, que se espera encontrar a nivel de conciliación. bueno, lo que te he dicho, inercias. inercias, inercias. Eh, que las empresas o las diferentes asociaciones han llevado eh, tema de horarios, por ejemplo, a, a mirar la productividad de la empresa eh, desde un solo ámbito. sí, yo creo que el asociacionismo probablemente eh, haya caminado más en ese sentido, más que las empresas. Entonces, bueno, eh, yo creemos que tiene suficiente margen, eh, tanto, eh, tanto unos como otros, para, para adecuarse, para adecuarse o, mejor dicho, para dar pasos ¿eh? en, en los objetivos que pretendemos, ¿mí? que tampoco va a ser eh, marcar políticas o acciones de blanco o negro, sino que habrá que hacer el camino, claro.